Pijama marradunaz jantzitako mutikoa. Bruno. Bruno Berlinen bizi zen. Oso pozik bizi zen. Eta asko gustatzen zitzaion bere etxea eta bere bizitza. Egun batean, amak esan zion, Auschwitzera mugitu beharko zirela. Horrela egin zuten eta familia guztia Auschwitzera mugitu zen, bere aitak lana hobeto egiteko. Auschwitzen zeudela, Brunok norbait ezagutu zuen. Esmuel izeneko mutiko bat. Beraiek ez zekitena, bere familiak oso ezberdinak zirela.